euskarari dagokionez, a ber lortzen duten labur-labur egitea. Bestela, gai honek nola pasioak sortzen dizkidan. Baina, bueno, motzi. Hor jarri dugu, kultura gizakian eginiko inbertsioa dela. Herri honetan, gero eta gehiago gertatzen ari dena, da, talde kulturalak alde batetara uzten ari dira. Eta guk uste dugu justo kontrakoa egin behar. Udaletxetik emandako eskaintza mantendu behar da, oaldamein behar da, baina garrantzitsuagoa dira talde eta asoziazio kulturalak udalak berak ematen dituen eskaintzak baino. Horregatik jartzen dugu hor elkarte eta asoziazioi dagozkien laguntzak eta, eta protagonismoa eman. Herri honetan gauza asko egin dira kultur gintzan. Eta gauza asko egin dituzte taldean, bai Boiarrek eta bai jende asko. Beraz, uste dugu talde horiei baliabideak eta protagonismo emanez saltotxo bat egin behar dugula. Eta talde horiek sorkuntzarako pausua eman behar dutela. Beraz, guk bertakon sorkuntza bultzatzea planteatzen dugu eta sorkuntza hau saren bitartez gero kanporatu. Adibidez, Goiarrik kontzertu on bat antolatzen badu, zergatik ez kontzertu berbera Lekeition eman eta Lekeitioko koralak edo Lekeitioko antzerki taldeak hemen zerbait egin. Proposamena hortik doa. Euskarari buruz ba sumarran lan desente daukagu gai honetan. Nik uste gai honetan danok ere autokritika desente egin behar dugula. Ni neu erderaz errez pasatzen da horietakoa naiz, eta hor, bakoitzak bere burutik hasita, hor autokritika eta lan handia daukedo egiteko. Usten dugu, euskerak galdutako presentzia berreskuratu behar duela. Udaletxean garbi dago euskerak atzerakada izan duela, eta segurenik batzuk azkarrago joan nahiko dute, beste batzuk polikixeago. Baina nik uste denon desero osotasun hortan, baina beti aurrera jarraitu behar dugu. Eta bai irutzen zaigu kultur mundu hontan, baita ere, teknologi berrien erabilera intensiboa egin behar dugula. Sare sozialen bitartez eta hainbaten bitartez. Wifi libre bat proposatzen dugu. Gaia sakon samar aztertu dugu, garai batean hau ilegala zan, gaur egun badare legal egiteko formulak, ez da ikigu zehatz-mehatz egin izan daiteken formatoa, baina garbi daukagu nolabaiteko wifi libre bat proposatu nahi dugula. Udale langintzen, arlo guztietan eki behar da genero ikuspegi hori, bestela alferri gabiltza. Por supuesto, una posición firme, en contra de la violencia de género, eta, bueno, extender la participación en todos los ámbitos. Horre bai esan nahiko nuke, parte hartzea, garrantzitsua dela, baina gero, parte hartze horri erantzuna bat zaiola, ezta? Oso, importantea da jendeari esatea ba, ekartela, eta parte hartu, baina gero guk horri erantzuna emako dio. Gordoan prozesua den alde guztietan zentratuko gara. Guretzako mugikortasunaren asuntoa Zumarran oso garrantzitsua da. Auzoak nahiko aparte da ere, eta guztiak elkartu egin behar dira. Batez ere, ba, pertsona helduentzat begira egindako proposamena da. Eta besterik gabe, ba, eskerrik asko.